bidezko haua eta solidaritzu haua da mundu baten alde hasi bat ereiten dugu. Zuaitzak azten jarraitzen dau, sustraizenduekin eta adar barrizuekin. Ahalengin eta konpromisuarekin etorkizuna ereiten dugu. Nazioarteko lankidetza. Komunitateekin batera goiaz. Emakumeak ahalduntzen, hezkuntza hobetzen, haurtzaro osasuntsua bermatzen, tokiko gobernantzak sendotzen, kooperatibak eta komunitateko elkarteak indartzen. Laguntza eta itxaropena emanez, zaretasuneri erantzuten dotzeu. Gizarte ekintza. Indarkeria pairatu duten emakumeak laguntzen ditugu. Kaltetutako familiei sostengua ematen dotzeu. Desplazatuak izan diren pertsonak formatzen ditugu. Kontzientzia lantzen dugu. Eraldaketa sozialerako hezkuntza. Bidezkotasuna eta berdintasuna sustatzen daben gizarte bat. Pentsamentu kritikoa, kontsumo arduratsua, gizarte kontzientzia. Inpaktua eratzen dugu. Elkarrekin hasten gara, sareak eta aliantzak egunduz. Erakundiekin batera, ekonomia solidaritsua indartzen, komunitate garapena sustatzen. Gure lanaren eragina, ibilbidearen fruituak. Aldaketa biderkatzen da. Ekintza bakoitzak balixua dauka. Hasten jarraitzen daben etorkizuna. Konpromisuarekin jarraitzen dugu.